Goizean Donostiako udalean erregistratu du Ezker Anitzak referendumaren aldeko ekimena. Referendum bat, erabakitzeko ze estatuaren eredua nahi dugun. Eta atzo Iruñan gertatu zena ikusita, espero dugu baita ere hemen PSOEk eta Bilduk onartu dezaten gure emozioa. Eta soka luzea ekar dezake Euskadiko beste udaletara eta estatukoetara ere eramango dutelako proposamena. Ezker Batuak berriz Arabako batzar nagusietan presakasko mozioa aurkeztu du Espainiako gorteei gauza bera eskatzeko referenduma hain zuzen. Bizkaiko batzar nagusietan EH Bilduk beste eskaera bat egin du. Felipe Seigarrenak uko egin diezaiola erregetzak duen Bizkaiko jaunaren tituluari. Ekimenei protesta gehituko zaizkie. Bihar errepublikazaleek deituta errepublikaren aldeko manifestazioak izango dira hiriburu guztietan, hemen eta estatu osoan. Iruñekoak sindikatu eta alderdi politiko ugariren babesa du. Madrilen izango diren ekitaldi politikoei dagokienez berriz, Amaiurrek argi esan du gaur, abdikazio legeari buruzko hilaren 11ko bilkuran bai egongo direla, eztabaidan hartuko dutela parte, baina ez bozketan. Amaiurrek erabaki du parte sartzea. Parte sartzea botazioa iruzurra delako. Aldarrikapen ekitaldiaz PP mintzatu da gaur. Garrido bozeramaileak esan du Urkullu lehendakariak parte hartu beharko lukeela errege berria aldarrikatzeko ekitaldian. Urkullu guztio lehendakaria denez, komenigarria izango litzateke gonbidatua izaten bada erregearen izendapenaren ekitaldi horretan egotea.